Euskal Museoko klaustroa konplexu monumental handiago baten zati bat da. Konplexu hau, Santos Juanes Elizaz, San Andres ikastetxeaz eta beste eraikin bategaz, zeren fatxada Unamuno plazara ematen zuen, osatzen zen. Klaustroaren erdian, museoko piezarik ezagunena kokatzen da. Mikeldi, idoloa edo Mikeldia. Konplexua 17. mendean eraiki zen, baina lan nagusiak 1610 eta 1630 urteen artean egin ziren. Klaustro, zorrotza eta palaren inguruan San Andres ikastetxeko gelak kokatzen ziren. Espazioa 4 hormartetan antolatzen da, 2 5 atalez osatuta eta beste 2 6 atalez. Zutabeen gainean, erdi puntuko arkuek hormarteak sedatzen dituzte. Iurretako Mikeldi baselizaren inguruan nondik bere izena hartzen duen topatu zen. Mukulu Biribileko historiaurreko eskultura antropomorfoa da. Hurbil dauden Durangoko harrobietako kareharriz egin zen. Mikeldia ordotz baten irudia omen da. Sabelaren azpia eta hankartean esan nahi magiko erlijiosoa omen zuen eguzki simboloa babesten du. Honetaz gain, erdiko espazio honen inguruan, euskal historia eta kulturari buruz hitz egiten duten zenbait artelan kokatzen dire. Besteak beste, armarriak, zutoialak, sarkofagoak edota jauretzeko ateak.